2012 arte iraun zuen, entzun duzu pixka bat zenolako musika zen, eta... New metala zegoen hor, topera zegoen orduan. Baina bukatu eta zuk ja dagoeneko bazenukan, bueno, buruan norabide aldaketa bazegoen, zure itxasargiak disko labur hori edo, 2012koa da. Ez dakit hori da batera da, edo, bai, nik, osea, beti esaten genuen, guk egiten genuen metal musika, gero eta gogorragoa gainera taldean, baina bakoitzak gero genituen gure gustoak, nik entzuten nuen denetik, eduki nuen garai bat Johnny Cashen zahartzaroko diskoak entzuten nituela etengabe, adibidez, eta pizkat, hartu nuen gitarra bat, akustikoa, eta hasi nintzen pizkat jotzen ikasten, ikusi nuen Johnny Cashen kanta joal nituela, ordan, jode, que guai, ez daukat bere ahotsa, baina imitatu dezaket pizkat, orduan, horrek harrapatu ninduen, eta hasi nintzen nire kantatxoak egiten bakarka, eta teknika eta soinua eta ez da metala bezalako, orduan ateratzen zitzaidana zen oso folk estilo bat, edo folk amerikana, edo puntu hori. Eta erabaki nuen disko bat grabatzea, edo kanta batzuk grabatzea, eta hasieran grabatu behar nuen nik gitarra eta ahotsa besterik gabe. Tabernetan jo nahi nuelako nik bakarrik, akatu talde hortan ginen 7. Eta juntatzea bakarri zen, kriston marroia, gero furgoneta, ez dakiz, eraman olako ampli batzuk zituzten denek, bueno, en fin, insufriblea zen hori guztia, eta nahi nuen, venga, egiten badu zerbait, izango naiz ni eta nire gitarra. Eta horrela, edozen lekutan jodezaket. Eta pizkat hori zen nire ideia. Eta nahi nituen grabatu kanta horiek, nire gitarrarekin, baina, hori, joera dut komplikatzeko gauzak, eta lagun oso onak ditut, musikari oso onak direnak, eta hasi nintzen, kanta honetan igual, jotzen baduzu teklatu bat, libe, eta igual zure ahotsa, eta Joseba zebilen hortik, ere bai, gitarraren bat igual grabatuko duzu, ja, bateria, bajoa, en fin. Sortu genuen Izaki Gardenak, kasi nahi gabe, eta lehenengo maketatik ja talde soinua izan du proiektuak. Baina berez, hori da nire kantatxo horiek. Baina orain 6 urteko isilunea izan da. Eta entzun dizut, eta gustatu zait, entzun dizut elkarrizketa batean. Egon zara, Izaki Gardenaken aurreko diskotik 6 urteko isilunea? Osea, denbora horretan, Chill Mafia sortu da eta desagertu da. Adibidez. Iruditzen zeiz, ez da nire, norbaitek esan zidan. Elkarrizketaren batean esan zidaten, Galder Perezek, Radio Euskadikoak esan zidan. Konturatzen zara, isilik egon zareten tarte horretan, Chill Mafia sortu eta bukatu dela, eta ja, igual ez gaude, ni ez nahi sentitzen oso konektatua gaur egungo timingetara, edo denboretara, edo nola azkartasun honetara, eta ni superatzen nago horrek guztiak, orduan bai, egon naiz bidizko artean, eta gertatu dira gauza pila bat, eta batean trapa da urrengoa izango dena ja, gitarrak ez dute balio ezertarako, gero handik 3 hilabetetara gitarrak dira lo mejor del mundo, eta gero ez, eta, ez dakit. Anarirekin izketan honi buruz, begira, berak esaten zuen, esaten zean, Jon, guk egin behar dugu gure bidean segi. Eta jendea joango da horrela. Orduan, noizbait, igual, zuk egiten duzuna, eta jendeak nahi duena, elkartzen da. Noizbait. Edo ez. Baina, zuk egin dezakezun bakar, ze hasten bazara segitu nahian, beti atzetik ibiliko zara, eta ez zara zu izango gainera, horrelako zerbait esaten zuen berak hobeto. Nik hori ulertu nuen. Hori hartu nuen. Eta, uste dut baietz. Uste dut hori egin behar dela, orduan, ez baduzu gogorik diskoa ateratzeko orain, ez bazara sentitzen, ez dut neure burua behartuko, eta 6 urte pasatu behar izan badira, hori pasatu da. Aurkitu duzu berriz norantza? Bai, nahi nuen zerbait berria egin, eta ez nuen ikusten modua, edo zerbait pixka motivatuko ninduena, bestera batera, eta horregatik igual ibi naiz, jarri genuen martxan pasadena, libe eta biok, eta beste estilo batean, beste punto batetik kantatzen, eta ez dakit, behar nuen, ez dakit, oxigenatu, eta beste leku batetik bezala kantatu, edo
edo kantak bestera batera sortu, gero bukaeran igual ez dira horren diferenteak, bai, badira diferenteak, disko honetakoak. Eta bueno, gogoa izan. Ze ni erretzen hau asko jendaurrean egoteak. Eta sentitu nuen ja puntu batean, eta hori ez garela batere masiboak, eta, jotzen ditugu kontzertuak, eta daude superguai, eta oso lasaiak dira. Baina, alere, jende aurrera ateratzeak eta nabaritzen du joaten nahuela, gero eta gutxiago gustatzen zai, gero eta gutxiago, eta ja, genera matzan 2 urte jotzen, eta, bueno, gehi aurreko diskoak, eta, osan nahi dut, denboratxo bat jotzen, eta jende aurrean, eta behar nuen, hori, pixka jubilatu bezala, jende aurrekotik. Galdetu dizut hori, edo gaur egun ere ematen du ezer ez dela dagokion orantzan hasten? Bai, nire letrak, En fin. Bai. Jo, daukat disko bat, justo hori, aurri gara, hitz asko dira ansiedade punto horri eginak, edo horretatik eginak, sortzen dizuna hori. Garai hartan nengoen gainera aekan lanean nenbilen, egin ziaten oferta irrenunciable bat irratitik irratsaio bat egiteko, eta nahi nuen grabatu nire bizitzako disko nena. Bakizu gara, pixkat, momentu batzut ez, izango da, aurten bai. Eta bueno, neukan nik disko hori aurri gara disko, eta iruditzen zait oso lan hona egin genuela, baina oso obsesionatuta nengoen disko horrekin. Eta 3 gauzak batera, eta letrak atera zitzaizkidan. Bueno, baina guai daude, polita dira. Eta kantatze ditut oraindik disko horrekin konektatuta segitzen dut. Piztiek somatu gaituzte? Venga. Venga, va. Gaur ematen du ezer ez dela dagokion norantzan hasten. Esklabuek ez dute libre izan nahi, ugazaba izan nahi dute. Galdu ditugu egalak, berriz ere belar gara, beldur garen bezain beste piztiek somatu gaituzte. Leioetatik begira egon, ta ez dizute bihotza utziko. Baina bada garrantzi gehiago duenik zur jokatzeak baino. Galdu ditugu egalak, berriz ere belar gara, beldur garen bezain beste piztiek somatu gaituzte. Gaur ematen du ezer ez dela
dagokion norantzan azten, ta orain galdu ditugu egalak, berriz ere belar gara, beldur garen bezain beste iztie somatu gaituzte. Mila esker. Orain jarren ez behira, eta badala matzazu iaia urte, 20 urte. Jo, Zaitut zahar deitu nahi, baina. oso gazte hasi nintzen. Zer aldatu da? Pues imaginatu. Zuk sortzaile gisa, Bai. Ni Euskal Eszenan adibidez, ni hasi nintzenean Izaki Gardenakekin, sentitzen nintzela poperoenetarikoa. Orain naiz ilunena eta ez dakit, letra ilunak, Mercedes, baina hasi nintzenean kerobia berri txarraken kanta batzuk, eta ez dakit, ez zegoen gaur egun popa oso ohikoa da Euskal Eszena, baina ez dira inbeste urte. Eta hori adibidez bada, eta gainera, oso pop dago orain eszena, oso gozo bezala. Letrak eta melodiak eta horrek igual ez dute esaten ez onerako txarrerako, esan edut, baina horraldak eta handia dago. eta zerk erakartzen zaitu orandik musikatik, eta zerk sortzen dizu gorrota? Gorrotoa... Bueno, gorrotoa, bai. Erakarri denak. Nago, segitzen dut maite minduta kantak egitearekin, zuzenean jotzearekin, naiz eta jartzen zaituen hor, jartzen zaitu amildegitxoan, eta batzutan erortzen zara, beste batzutan ateratzen zara superguai, eta da marabila bat, orduan konpensatzen dizu. Baina, eta grabatzearekin, diskoak, gitarrak gustatzen zaizkit, efektoak ez dakit. Gustatzen zait asko aritzea musikan. Taldekidekin ibiltzea, konpartitzea diskoak, kantak, komposizioak, hori guztia da izugarria eta okerrena, pues, supongo, hori, nahi dudala egin hau beti eta aldudan denbora guztian, orduan nahi dut honetaz bizi, eta nahi du, horretara dedikatu nahi dut aldudan denbora gehienean, eta horrek ekartzen dizu, pues, Instagramen aktiboa izan behar zarela, eta, edo ez, baina, horrelako gauzak egin behar dituzula, kontzertuak itxi behar dira, pentsatu behar duzu nola saldu azkenean, eta sartzen dira horrelako hitz ezain politak. Saldu, estrategia, en fin. Eta hori da igual gehien erretzen duena. Orduan, zoriontasun idei segika saltokiren batean agertu zara? Bai, batzuta gertatzen da. Saldu behar horrek. Bai, hori da. Bai, segitzen du, bai. Azkenean da betikoa. Mantentzea... Ez dakit, azkenean ikasi dudan edo nik behintzat neure buruarekin hausnarketetan eta ingurukoekin lortu behar duzu egitea zerbait edo ekosistematxo bat sortu zure inguruan ondo sentiaraziko zaituena, jakinda, daudela momentu batzuetan igual ados egongo etzaren gauza gertatuko direla eta bar, baina zure modua bilatu eta zure egiteko modua jarraitzen saiatu. Orduan, bada etorkizuna, ez? Bai. Etorkizuna ez diezagutela lapurtu, mesedez. Ari dira, Ez dakit lapurtzen ari diren, gugaltzen, dena batera. Hau da, etorkizunari buruzko kantu pesimista bat.
bueno, pesimista, zate dut etorkizuna lapurtu nahi digute. Hori argi dago. Lapurtu diguten ja, ez dakit, igual ere bai. Oitzea eta irautea ez aldira hiltzeko bide berriak hainbeste kolpe apalduak erantzun beharrean deprimitzen gara etorkizuna lapurtu nahi digute aurpegiak agerian erdeinuz bizia buruz ondo ikasia etengabe goresten erdibidea zoriontasun ideiei segika saltokiren batean agertzen gara etorkizuna lapurtu nahi digute aurpegiak agerian erdeinuz geurea dela sinesten dugun arte ez gara gauza izango berreskuratzeko. Bueno, pizkat hitz egin dugu, baina dena erakutsi beharrak ez aldu gezurrezko egiten. Sare sozialetaz ari gara, bai ez? Hau da, gaino esposizio horrek edo bai, sakonago ezagutu baino. Bai, eta gainera aukeratzen duzu zer erakutsi zerez, eta ez dakit. Bueno, egongo dira ikerketa pila bat sare sozialen inguruan, baina niri ematen diate beldur ikaragarria. Eta ez nahi sentitzen gainera batere konektatua, eta ez dakit, eta gero ikusten duzu, igotzen duzula, zu agertzen zaren argazki bat, zu gozaltzen, eta dituela 1000 like, eta agertzen zarela, jartzen duzula, 4 hilabete lan eman dizun portada diskoarena, jartzen duzu hor kariño guztiarekin, eta ditu 100. Eta esatu duzu, ematen du jendeak nahi duela bestea, baina, bueno, en fin, ba hori. Nik ez dut nire argazkiri jartzen gozaltzen, baina ulertzen dut, esan edut, da modu bat zabaltzeko ere, eta gero jendea joaten da kontzertuetara, nahi zaituelako ikusi gozaltzen, edo... Baina, hori da, nola kudeatzen duzuzuk hori talde bezala gaur egun ere, badiru ez bazaude hor, ez zaudela inon. Claro. Bai, nik ez dut kudeatzen, directamente. Osea, erabaki dut. Ez da nire medioa, ez dut kontrolatzen, ez naiz batere ona, pues bueno, horrela izango da. Jartzen dut noiz ematen ditugun kontzertuak, ze ordutan, eta non erosi sarrerak, eta noiz benka argazkitxoren bat pues, gustatzen zaidana, egin digutena, edo baina ez daukat estrategiarik, eta ez dut bali horretarako. Baina ari zara. Bai, banago, osea, ze iruditzen zait dela kanal bat... Diot, ez ari zarela sare sozialetan, ari zala jendea erakartzen, esan nahi dut, badago jendea... Sare sozialetan ez pentsa. Esan nahi dut kontzertuetan, orain gira berri bat hasi dut,
orain arte, Bilbo, Iruña, Baiona, Gasteiz, eta Donosti. ez dira 20 laik egon. Ez, hori, ja. Begira, eskerrik asko. Osea, bai, igual pentsatzen dugu, askotan, askotan ditugu ere, horrelako ideia ez dakit zer, prekonzebituak, ez dakit nola esan, ez, egon behar da saretan, ez pasabe saretan, ez ara existitzen. Baina igual ez da hain horrela ere. Eta egin dezakezu beste bideo bat sistematik aparte. Eta bai, begira, jendea etortzen da, bai. Like baino sarrera gehiago ditugu. Salduta, orduan, guai. Ez que like gutxi ditugu. Ez, baina, bai, oso pozik daude. Pizkat horrekin lotuta, zure urrengo kantari bide emateko, ez gain esposizio horrek azkenean sakonago ezagutu baino, ez aldu dena oskol bilakatzen, ez, azkenean. Bai, pizkat, kantu hau eta diskoa ere pizkat izan zen 2018ko dena oskol. Hori, fatxadei eta... Bai. Barrura iristea nola kostatzen den, eta pizkat horren inguruan. Dena oskol. Susmoa da, baina agian hankasartzek ez dute balio jada ikasteko ere. Ta zaila da, baina pentsa guztia barruan gordez iraungo duzula bertan ito arte. Bideak txiki egin zaitu, itzalek hartu, ta orain dena zara oskol. Naizenuke labana zorroztu berrien, distira hotzori izatea zure hitze. Bilatu bai, baina ez duzu egin nahiko zenukeen, hori azaltzeko aditzeko kirik aurkitzen. Bideak txiki egin zaitu, itzalek hartu, ta orain dena zara oskol. Hormatua duzu azala, ta muinetara iristerik ez dago. Bueno, pizka zure sentsazioen gati galdetu nahi dizut. Atzera eginda, pues ez toka 13 lehenengo, gero La Polla, Cicatriz, Eskorbuto, Laurogeiko hamarkada, hamarkadan iraultza edo, Berritxarra, Zutagar. Gure belaunaldian zerbait gertatzen ari den sentsazioa duzu? Zein da gure belaunaldian? Nirea. Zurea? Osa, gurea. Gurea. Benetakoa. Ja. Ez, diot, atzera begiratzen baldin baduzu. Daudela oso garai zehatzak bezala, 60ko, 70ko hamarkada, 80koa, 90. Asko markatu dutenak. Bai. Eta 2000koa pixkat... Ez que 2000koa nik uste izan zela, ez dakit, orain ari naiz, asko pentsatu gabe gauzak esaten, baina
igual zabaldu zen gehiago ere, estilo desberdinak hasi ziren euskal musikara, edo euskal musika hasi zen estilo desberdinetara jotzen, lehen oso murritza zen bezala, edo ez dakit, horrela egiten ziren gauzak. Eta hori, zabaltzen joan zen, talde desberdinak, eta pizkat bilaketa moduko bat, edo eszena ere zer izan behar duen, Euskal Herriko musikaren eszenak zer izan behar duen, eta bar, ordan nik uste horra ari direla pizkat, edo ari garela pizkat sortzen hori. Eta 2000 lehenengo urteak pizkat bilaketa horretan, eta gogoratzen naiz, lehenengo diskoak grabatu genituen, lehenengo EPA, lehenengo 5 kantuak grabatu genituen gure kabuz, eta gero argitaratu zigun Elkarrek. Eta urrengo 2 diskoak grabatu genituen Elkarrekin, eta bertan zegoen Valdez, abizena duen, Angel Valdez, mitiko bat. Ja jubilatu da, baina... Eta oso erlazio guaia izan genuen, oso berak, dena bizitakoa, laboa, gero metaken egon zen, esan ozenkin egon zen gero metaken, en fin, kriston kurrikuluma zuen tipoa. Eta berak esaten zuen, bapatean izan zela, disketxerako Elkarrentzat, garai hartan Elkarren lanean zebilen, eta etxekitela zer egin. Osea, dena kontrolpean edukitzetik, noiz atera behar dira diskoak ez dakiz zer, 2000-tik aurrera, 2005, 2000 bapatean galduta, erabat, eta nik uste horrela jarraitzen duela, industriak, zentzu batean, naiz eta harrapatu diban ja buelta, baina hori ondo dagoela ere, bai. Eta guai dagoela, ez izatea gauzak ainargi eta garai hau da, ez dakizerrena. 80ko hamarkadan egiten zen, hau, nik uste interesgarriagoa dela oraingoa, eta urteek esango dute. Ez gaude nahi dugun tokian? Baina bal dago nahi dugun tokirik. Si eske... Bai. Hori da. Zauriei miazka. Hau da... En fin. Bueno, nik egiten dizkiot galderak nik pentsatzen duenan inguruan, Gero berak zer egatik idatzi duen. Hau... Bai, bueno. Hemen dago estribilloan adibidez dago ideia pixka... Ez dakit non irakurri honen, gehiena ez da nire, osea, letretan dagoen gehiena ez da nire, baina ez dut apuntatzen nondik hartzen duan, orduan. Dauzkat, kuaderno pila bat, eta mobilan apuntatuta hitz pila bat, letra zatiak, ideiak, batzuk dira nireak, beste batzuk nonbait irakurriak zatiren bat, eta hortik hartuak, bueno. Eta nonbaiten edo norbaiti entzun edo irakurri nuen esaldi bat, izan behar dugula gure obsesioak, baino zerbait gehiago, horrelako zerbait zen. Eta iruditu zitzaidan oso guaia. Ze askotan obsesionatzen gara gauzekin, eta ematen du hori garela gu, eta gu gara gu obsesionatzen gaituzten gauzak, baino gehiago. Eta atera daiteke obsesioetatik ere. Bueno, pixkat hori. Eta horren inguruko kantua da, baina ere horrekin lotua, eta bia jeitxiko dut intelektualismo gradua pila bat, Euskal Herriko itzuliko etapa batean, erori zirela, iaz izan zen. Hori da, erori zirela pila bat. Roglic, Ebenepul, Roglic ere bai, Binego, bueno. Eta gero, Twitterren sartzen zinen, edo horrelako horren batean, eta denbora guztiak beraiek erortzen. Ez, errepikatua. Denbora, eta telediarioan, eta erorketa. Eta pentsatu nuen, beraiek, zenbat aldiz ikusi beharko dute, nola erori ziren, nola izorratu zuten temporada eta beraien entrenamendu guztia, eta pixkat hortik hartu nuen estribillorako hitza ere bai. Beraz ez duzu asmatu, nahi. Destripatu dizuet dena. Dena metafora, claro. Aldatu da guztiak berdin jarraitzeko, halere lasai ez dugu luzaro iraungo, ta
zauriei miazka, eman dugu gaua gure eroriko. Irudiak aztertzen, buruan etengabe. Mundua salbatuko dugu, alagu mundutik. Aukera jada egina da, orain heldu eskutik. Porroto dugun guztia eskura dago. Biztiarentzat ezer ere ez da nahiko. Ta zauriei miazka, eman dugu gaua gure eroriko. Irudiak aztertzen, buruan etengabe, eta obsesio. Batuketez gain zerbait, ez aldugu izan nahi. Engaldu egiten ginen, orain iesgoaz, izuturik, ta ez gaude nahi dugun tokian, baina bala nahi dugun tokirik. Bueno, pixka zure letrak irakurtzen ibili naiz. Eta galdera asko botatzen dituzu. Bai, bai. Entzun gutxi, eta galdera asko. Bai, Zer nahi, oza, bai, nik uste dela ere, pues hori, pues ez daukadalako erantzunik, baina galderak pila bat, eta orduan, edo gainera zai gustatzen nik irakurtzen dudanean ere, edo entzuten ditudanean hitzak besteenak, eta gustatzen zai gehiago pentsarazten didaten gauzak, edo filmak, edo hori jasotzea, eta ez, begira, hau gertatu zen, eta horrela izan zen. Vale. Osea, gustatzen zait uste irekita eta bakoitzak interpretatu ahal izatea, behar izatea, lan bat ematea entzuleari ere. hori eragin nahi duzu entzularengan. Bai, nire galderak jarri, edo auzitan jarri gauzak, igual askotan emantzat ematen ditugunak, edo horrela dira, eta jazta, bueno, pizkat zalantzan jarri guztia. Eta uste duzu kantuek zerbait aldatzeko edo inor aldatzeko balio dutela? Zerbait, ez dakit, norbait aldatzeko, bai, fijo. Ni aldatu naute, guztiz, kotxean Benito Lertxundi jarri zuenetik Aitak eta Sabina eta Juan Luis Guerra. Nik ja, gero nire bidea egin dut musika entzuten eta musikak aldatu nau. Bizitzeko modu bat eman ditu, orduan. Sinetxita nago musikak aldatzen duela jendea. Gero ja gizartea, en fin. Bueno, beste abesti batean diozu, nor gara zer egiteko eta zer egin inor aldatzeko.
Hori da. Baina hori guai Zure galdera berei erantzutea ez da erreza, Ja. Baina eske horrek dauka nor gara ezer egiteko euskaraz izan daiteke galdera ikurrarekin izango litzateke quién somos para hacer nada edo galdera ikurgabe da nor gara ezer egiteko somos quién para hacer algo orduan ala horrela demora guzean eta horregatik dago kantu honetan baleak Bizkarra apurtzen digu biziak zizaretu arte egun berriekin porlanezko euria ametsak grisez zurtzen nor gara ezer egiteko zer egin inor aldatzeko eta deikari dira gor geure bidean naiz badakigun bihar bat batean izan gaitezkela baleak ondartzetan negu aspaldi igaro omen da ez du inork baina bereko baeroso eta arrisku gabeti sekulatera nahi nor gara ezer egiteko zer egin inor aldatzeko eta deikari dira gor geure bidean naiz badakigun bihar bat batean izan gaitezkela gu euren lekuan baleak ondartzetan deikari dira gor geure bidean naiz badakigun bihar bat batean izan gaitezkela gu euren lekuan baleak ondartzetan Urrengo abestiari behira, bueno, nik ere galderak... bueno, nik pentsatzen duena. Momentua bizitzeak eskatzen zaitu? Bai. Hau ondo. Edo eriotzaren inguruan ibili zara, hausnartzen edo bai. pentsatzen edo zerbait. Bai, eske disko berria... Hasi nintzen preokupatzen, ze hitz askotan, edo letra askotan, esan dut, kanta askotan ateratzen zitzaidan, amaiera eriotzaren ideia, bueno, izan dut familiarako bat gaixo, eta bai, alde horretatik, diskoa idazten nengoenean, bai nengoen mugitu alde horretatik,
Baina gero konturatu naiz, eta eman diot buelta, eta nik uste dela disko supervitalista bat. Osea, ari naiz denbora guztian hitzetan eta aldarrikatzen bizi behar garela, espabilatu behar dugula, eta igual ja adin badugulako ere, baina, eta ja konturatzen zara ez dela betiko hau, eta aprobetxatu atera diskoak eta egin kantak, ez? Edo bizi esan nahi dut hori. Eta kantu hau da oda bat totala horri. Bizitzeari, baimen gabe bizitzeari, eta pixkat zure benetan pasioa sentitzen duzun horrekin bizitzea, maite dituzunekin, eta... Biziko naiz lehartu arte. Hori da, pixkat ideia hori. Dago esaldi bat hor, bueno, ez du nireak egingo, nirea egin gabe. Hori gustatzen zepila bat esaldi hori. Berriz ez dakit nirea den, edo beste norbaitena, baina... Bai, hori da. Euskararekin jokatzen berriz ez, ez du nireak egingo nirea egin gabe. Ba hori, joan baino lehen egin nahi nituzke gauza batzuk, eta bien artean kanta batzuk. Agurainen jotzea. Adibidez. Baimen gabe. Agurainen ez dakit jo dudan inoiz, Zango nuke zet. Akaturekin igual. Ez, akaturekin araian bai, baina aguraien... Araian bai. Gogaratzen zarete? Araian ikustu Wow. Agurainen ikustu zetz. Bale, hau da, bueno, disko berriko oso kantu gutxi sartu nituen, direlako zaiak akustikarekin eta hotxarekin, osea, hasi nintzen, edo orain arte kanta gehienak konposatu ditut akustika eta hotxa, hasieran eta gero gehitu diogu beste guzia, eta disko berrian aldatu nituen gauza pila bat, inspirazio etortzen zitzen, eta horietako bat izan zen konposatzeko modua, eta egin dut dena hasieratik elektrikarekin, efektoekin, eta ordan gero eramatea akustika eta hotxera da pixkat zaila, baina bueno. Egingo duzu ideia bat. Hilkutxa egurrez egin dugu sua gaur, zerua sabai kearentzat, ezerreztu dala diote jakin gabe zer gorde dudan begiatzean. Aurrera joan baina alere gibelera begiratzeaz gogaitu naiz, ta ez dut nire buruari egunero zordiodan itzaustu nahi, distiraren bat tarteka behintzat iristean ez dadila luze joan amaiera. Baimen gabe biziko naiz lertu arte, nire garritik. Baimen gabe edango dut lertu arte, distiraren bat tarteka behintzat. Damu dena leun izan daitezela, ta gainbera
ez dadila luze joan amaiera. Baimen gabe biziko naiz lertu arte, baimen gabe biziko naiz, ez du nireak egingo, nirea egin gabe, esan norbaz tertzen duzun, ta esango dizut nor zaren kanta hauek, lore sortak dira bide bazterretan, garrasi bat urazpian, aizto bat fusil guztien kontra. Eskerrik asko. Bueno, justo hurrengo galdera pizka desmontatu didazu. Ni jarri dut oso mezu baikorrak ez dituzula, ez direla zureak. Eta esan dut, behar bada, zuk ere Blue Mondayen atera dezakezula diska. Eta ez besterik gabe galdera, inspirazioa gauza tristeke edo txarrek, edo hor bilatzen duzu inspirazioa? Gauza alaiek ez dute kanturik sortzen? Bai, baina... Ez dute... Bai. Zuri... Baina ez dakit, daukat fascinazio bat... Igual, gauza sakonekin eta... Igual triste ditzen dugu, baina ez dakit, nola esan. Dira potoloak ere eta hor daudenak. Eta gauza harinek ez naute interesatzen horren beste. Filmak ikusten ditudanean ere, ez dut komediak eta ez ditut kontsumitzen, ez ditut ikusten. Normalean beti da edo thriller, drama, baina hori gustatzen zait, ez dakit nola esan. Eta kantekin ere behar dut sakontasun bat, behar dut norbaitek kontatzea historia bat sentitzea benetakoa dena, eta zerbait impactantea izatea, eta joaten naiz hortik. Eta bai, bukatzen dut horrelako letrak egiten. Baina, bueno, lehen esan duana, gaur egun badago beste aukera zabal bat, gauza alaiagoak entzuteko eta bueno, pues nirea da hau. Gero oso pertsona alaia naiz, Gauden lekua bazen arazoa, zein da zure oasia? Nire oasia da lehen aipatu dizuana. Urteekin sortzen joan naizen burbujatxoa bezala, edo dut irekia da, baina babes toki hori inguruko lagunak, taldekideak, familia, ez dakit, sortzen duzun hori, babestuta sentitzen zaren leku hori da superimportantea eta niretzako da hori oasia. Eta hau da kanta bat pandemikoa dena, letra. Eta pizkat horti doa, nola esan duzu? Arazoa... Gauden lekua zen arazoa, ez? Beti ez den itzuliko gara, gendenean etxean sartuta, baina eske nola itzuliko gara, itzuli behar dugun lekua bazen arazoa. Horrek sortu dau. Oasia. Gauza super alaiak. Letra bai da pandemikoa, baina kanta musika ez. Ez nuen pandemia osoan kanta bat ere sortu, eta gitarra jo nuen behin eskatu zidatelako online ez dakiz zer, hori ere egin genuen. Baina kendu zitzaidan gogoa sortzeko eta dena. Bakoitza bizi izan genuen
Eta ordutik, ja ez nuen sortu ja diskorik, orain 6 urte pasatu ziren. Osea, zerbait gertatu zitzaidan nire ere pandemian. Beste askori bezala. Ba hori, letra hau bai sortu nuen. Nora itzuli oraingoan geunden lekua bazen arazoa euren pozoinez hiltzera doazen sugeak baino ez gara hemen sirena hotxen erritmoan arrakalez jositako oasi honetan kalte orbain epiko bana amaieran jasoko dugun bakarra ta inguru hau bomba zelai bat da bizi gaituzten amets guztientzat sirena hotxen erritmoan arrakalez jositako oasi honetan sirena hots bakartuen erritmoan arrakalez jositako oasi honetan gezuro lepean Eta 6 urteko isilune hau zer dela eta? Pues igual pizkatori, pospandemia, bai, justo gu harrapatu gintuen, guk egin genuen 2018 bukaeran disko atera, 2019 guztia jotzen ibili ginen, eta 2020an genituen plan politasko, eta denak pikutara joan zitzaizkigun, eta joan nuen kontzerturen bat jendea eserita, maskara jarri eta ez dakiz zer. Oso arraroak izan ziren, eta erabaki nuen ustea hor, eta listo, atera genuen kanta hau, neukana musika aspalditik, eta jarri nion letra, eta atera genuen kanta hau, eta utzi genuen, eta esan genuen disko berri batekin itzuliko geniela, itzultzekotan. Eta kostatu da. Jarri genuen martxan pasadena, lehen esan dudana, ibili naiz beste kontu batzuetan, saiatu naiz musikaren beste alderdi batzuetan lan egiten, eta ez ni aurpegi ematen baizik eta atzean, baina, bueno, azkenean etorri zitzaidan berriz ere piztu zitzaidan argitxo hori, edo ar hori hasi zitzaidan mugitzen, iaz, ja ez, orain dela 2 urte, eta poliki-poliki joan nintzen kantak sortzen, edo ikusten nondik joan nintekeen, eta zer motibatzen ninduen, eta azkenean, bueltatu gara. Hortu da, abestiren bat, ozen kantatzea merezi duena? Hori da, horren bila. Garai urte hauetan guztietan igual bai hartzen nuen gitarra, eta pasadenan egin nituen kantak liberekin batera, sortzen ibili naiz, eta letrak, eta baina gero jartzen nintzen Izaki Gardenak entzat izan zitekeen kanta berriren bat pentsatzen edo jotzen, eta denak ematen zian nagi bat, eta berriz betikoa ingo dut, eta ordan zerbait merezi zuena
ez errepikatzeko neure burua eta motibatzeko eta pixkat horren bila. Bueno, posten gara hibernazio horretatik atera izanaz, eta plazer bat hibernazioa, eta plazer bat hemen eukitzea Jon gaurkoan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, oso gustora egon naiz, ni esker. Eskerrik asko. Eta barkatu txapak eta... Triangelu beltzone estalita laguntza deiberantiarregia eskegita urunekatu honen hibernazio egun eta gau ezer ezarekin urtzera noa denborak galdu nau aitzetara itxasargi lagune bidalita egarriz euriei itxaroten eserita urunekatu honen hibernazio egun eta gau ezer ezarekin urtzera noa denborak galdu nau denborak galdu nau denborak galdu nau urunekatu honen hibernazio egun eta gau ezer ezarekin urtzera noa denborak galdu nau Eskerrik asko.